Momentu zailak biziten gabitz. Batzundako, beste batzundako baino gehiago. Baina, egisa esan, aldaketa biharrian geuntzen aspalditik, ezta? Azken hilabetiak luzein xaku. Hala eta guztiz be, hemen gauz, eta lan iten jarraituko. Eraiten, herrixaren eta herritarren alde lanian, herrigintzatik, voluntariotzatik, alkartegintzatik, militantziatik, aktivismotik, auzolanetik, konpromisotik. Ekinean in eta in ikasten burrukan, geratu barik. Bide luzia daku ina, bai, baina etorkizuna buruan gaur eta hemen hankak jarrita. Horregatik, oinbe alkarren biharra daku. Auzotarrok, taldiok, alkartiok, erakundiok, ahots eta esku guztiak importantia gara. Oinarte hainbeste ikasi eta indauenena. Eta bestelako begirada eta energiaz beteta datozenena. Guztiok ezinbestekoa gara gure lurraldiaren biharrai eta erronkairi aurre iteko. Badaku gogua, jasarri eta ingu berba,